Prez bigarrenko platerak inazteko, eta esan da bezala, arraia. Eta lehatza. Lehatza, bai. Lehatza, hori da. Txura politia gaina. Txura, hori da, burua falta du, Buru janin du. Jain da duzu, arraiura egiteko igual, ez da? Janin hori. Hori da. Bueno, lehatza ze modutan egingo duzu? Egingo dugu, saltza berrian, barutxi freskoekin eta txirlekin. Hori da. Oso plato zea da, tradizionala. Baina? Eta, bueno, ikuretxean, bai, oso noratzen, bai, txikuretxean ondo saltzen da, eta, bueno. Hori da. Osagaiak izango dizkizue. Lehatza, ardo txuria, olibolioa, arrain zalda, irina, perrexila txikituta, baratxuriak, txirlak eta baratxuri freskoak. Osagaiak esan ditut eta, venga, hasi. Hasi, venga. Hori, lehatzakin. Hola, arraia egitzen, zeak ere utzitzen asko, Josemanik gainak. Bai, Sevillakoa. Bueno, berez izatez debatarra. Ba, debatarra, bai. Debatarra, ja, Sevillakoa esaten da, uste asko handan mazkilako. Baina bea beti izango debakoa dela, Debakoa, bai. Familia dana debandaka baita. Ba, hori, bai. Nara behar utzitzen, ba, hola kutsiko fin bat egin, ba, arraia egitzen da. Dana egitzen da, ondo. Bai. Horrela. Zemozko tokila Sevilla, bizitzeko eta lan egiteko eta aliagarria. Bai, beste postasun bat da bizitzeko. Bai, da beste mundu bat. Eta, bueno, batzutan igual nazten duelako lana zekin bizitzekin dugu ginen. Lanien garenean zer jo jardutzen dugu, eta ego festako ere balio dugu. Ba, festako oso ona. Urtean udalako zeak enduta, ba... Berotasuna. Berotasuna da. Esto ya. Nio Sevillan beti jende, udaran enaire beruein, han estrangero dadiala eta turismoa beti dago. Han gitxena hiltzen da, zera, udaberrien da, udazkein da. Medio, vale? Listo? Hori zalaiteko, Zalaiteko, bai. Bai, pentsatu da, zalak entzeko duan, trontzo pixkatek endu duzu. Bat niko zu, o bi ingutu? Bat egineko. Hala. Listo? Hori da. Eskua jarri pixka martxan. Eskua garbitu. Bai, hemen dikan pixkat korte bat eman diozu, ez da erdi-erditikan. Bai, pixkat. Zeratikan berua, arraxo? Bai, pixkat azkarroiteatikan. Azkarroiteatikan. Azkarro gehien bat alderri badala komeo eta bestia lodillo, eta hola, zabaldu ezkio, hobeto. Dago, eta plantxan egiten magu, ba, ez da bihurrutzen. Hori da. Oso gelditzen da. Oso gelditzen da. Hori da. Enkogitu. Bai. Batzen bai, postunan partea eta gertu dira. Bai. Bueno, olioa. Bai. Horrela. Generoso, Generoso, honrao. Honrao. Vale? Baratxuri freskoa dituzu hor garbituta eta txikituta. Horieko zoika. Horrela. Vale? Eta noretan? Bai, toke desberdin emateatik. Bai, beste bai. Jentea askotzen du porrua dana, eso. Bai, porrua ez hori. Bai. Beaz azaltzai porruan ez. Batzuk esaten dut, porrua bota alde izuzu. Eso. Gusto hona bine benez. Hala, pixka bat. Bai. Listo. Egitegun. Pixka gehiago. A ver, más. Hori. Ya que siete. Bai. Baja jarretzean nien. Baitu, bakizuna izan ezkeo, kastinein da, listo? Vale. Aprotin bar geho, Hori, bai. Itia libre da, geho aprotin bar. Intentaltzia, importantia. Bai. Gero. Hori, geho. Horrela. Mintentean? Berotzen da bitartian, erki. Bueno, bitartian, berotzen zaun bitartian, komentatu, azpeitian da azkoitien da hortzen gabiltzala, urola erdian, hori da, Gipuzkoan, eta mendizale oso inguru potentia esaten dana, ez? Bai, oso afizio asko da. Afizio bai, deporti eta batipat, mendizale bezala. Eta hemen ikusten dut, mendi ibilaldientzako ere egin dituzuela, hor inguruan, zeak rekorriduak, pentsatzei xoxoetetikan, Bai, hori, errezialetikan, beizamatikan, baitare, azkoetetikan bai, kukuari inguretika, zagatan. Erlo eta, badia hor. Eta, soxote eta itxarraitz. Kakutare bai. Hori, kakute. Hori da, bai. Zerretzko baiara, eta oso mendi politia da. Nik xoxoteko bordar ezautze da, salda berua eta txuixu. Bai. Botako ere posible da, eta? Bai, uste doin deitu behar dela lehenengo. Deitu, klaro, reservatzeko. Zure etxean bezala xen, hobeto reservatzia. Baina gure etxean txite bali mago beste deitu behar kotezea, angoian. Angoian, hori, angori jozkio, apinen fijo.
Ojaizizea bera segituan, o... Bai. Vale? Ondo betu, sustitutu gola, pixkat, vale? Ja, niku da, vale? Bai. Baina, egona pixka bat, da, inin pixka bat apalio, vale? Bai. Nola, ja, etxeko inden bezala hon, ja, ambazko adamen gauzak, tak? Bai, iso, hori da, listo. Vale, pixka bat, esko ez. Bai. Vale? Pixka? Listo. Hola. Vale? Bai, batzuk igual, lehatza pasatzen du, irinetatik anzuk, kutsariak berta botata, listo. Bai, bertan, bai. Zuek pentsatuko zu, nik iten dut, berta pasatan, pentsatu kutsari botata. Bueno, baina, bukaera baina pen, antzeko parizio. Bai, ez diga buelta emango gero, Ez dizu buelta emango. Eso. Hola. Abatxuri pixka bat, Bai, txakolina botarik, txakolina, bai, txakolina horten, matz asko bildu da. Horten. Zake txakolina izango dugu, sobran ez dakit dino nahiko. Bueno. Bai. Gu erango. Eran. Zuek egin da gu eran. Hori da. Horrela, vale? Listo, bale bat egin, txena naztu dugu. Eta listo. Vale? Ba, igual mendizaleak esan dezen gen horra zuetilean da badia, zea taldiak oso ezagunak. Bai, lagunonak. Hori da lagunonak, bai. Anitasuna, hori da. Nikorko, zea, guan ez da hongo, baina presidentia lehendakai ezautu nun da, bai. Miguel Ángel. Hori da, bai. Xalau bat, ezta? Bai. Hemen digan gorantziak, Lehen guzu da baina. No diga. Bai, Miguel Ángel, bai. Berdina tenga egibalden gaitxetan, bai. Bai, gotzon. Gotzon, bai. Hori da, bai. Behar efaitan baina orduan ez zan lehendakaia, behar zan taldekoa. Taldekoa, bai. Hori da, Horrela. Bai. Tapatu? bai, eta listo. Ja, listo. Gatza pixka dago aldamenetatikola. Soziedade, bai, moderno askua, askoitila. Ara guinen, Bai. kaita, bai. Oin, lagio, ja, egosten ja, egiten ja. Listo, tapatu gabe? Tapatu da, vale. tapatu gu. Ikusten dago bizka loitzen danean, bizkat, salda bizka gota, arai salda bizka gota, da, listo. Vale, ordan bost bat minuto nola xiltziko da, ezta? Halaxe bai. Hori, indarra, hola eman, da, listo. Bai, ja, listo. Bera lagatoz. Itxura, Bai, son tratando, Bai. Ba, listo, ja, zua Txirrak itxaldi. eta almejek eta irikita, be? Bai. Eta zibiltzen zazu. Eska, zua jetxi? Bai, zua jetxiko dio, ja. Esketor, pare bat segundu laga. Bai. Pare bat segundu hortan, gogoratu guztioi, beste aukera badakoazuela, txorien ikusteko. Eta da, nahieran sartu, eta nahi zuen momentuan jarri eta listo. Batzui ordu tegi aldaketa ez da torkillo ondo, eta beste aukera hoixen. Bai. Hori. Ba, esperi pixak gota. Bai. Vale. Hola. Listo. Vale, perfecto. Vale. Listo. Bueno, ya enplazatu dugu. Vale. Hemen. Ikusi utzak imakit hona mordula. Saltzen dut, más o menos antzeko parezio egiten deu. Bai. Hori da, nik igual baratxu freskoak nahi izan dut egiten inoiz indete, baina, bueno, zautera hona, ez da? Bai. Txura zuekita. Pasillo ere. Bai, politia bai. Bai. Neurri politeko. Hola. Eta hor. Hori ere jarri zazu, Bai. Hombre, hor tristia bakea. Berri lagatzi hortzen. Bai. Hori, bai. Txikila da, baina, bueno. Listo, da barrura. Zalta bizka bat genetika. Bai. Hori gero kendu bizko. Hau, azal inxina dira. Bai, zolan. Epa. Hori, listo. Totori, Bai. Fino, zaten hona zela. Bai. Listo, bagarko. Bigarrengo platera, azken ukituak izan, da listo, gastatzeko. Baratxuri freskoak oliotan zueztitu. Baratxuri txikituak gehitu. Irina koilaraka bat ipini. Ardu txuria bota. Arrain zalda gehitu. Txirlak ipini. Legatz zati eder bat ipini. Eta su apalean utzi. Bukaeran, perrexilak gehitu eta aurkeztu. Bai, Mikel, tasatzeko momentua. Momenturik onena esango nuke, ez da? Hori bai. Bestekini, eta ni porratu eta gastatu eta gaine bizte bueno eman. Ez da gutxi, Bai. Hori da. Hau, binduna, Salsa iska gaine dut hor diot. Hola. Ondo daztatzeko. Eta barrura zuen izeinak. Eta orain nola ez, txirla.
saltza bizket ipini. Ondo guzti. Ondo guzti. Mundiela. Eutzi tradizioai, Bai. eta zure ikutu eman, eta dago bere puntuan, kristonona dago egile esan da. Bai.